Ongi etorri Anoetara. Anoeta Euskal Herriko herri txiki bat da, euskalduna eta anitza. Anoetako ikurra kukua da, horregatik dago udaletxeko armarrian. Anoetak 4,1 kilometro karratu ditu eta 2100 biztanle inguru. Gehienak herrigunean bizi badira ere, inguruko auzoetan ere badira anoetarrak. Gipuzkoako lurralde historikoaren parte da Anoeta eta Tolosaldeko bailaran dago kokatuta. Bertako hizkuntza euskara da. Orain, herrian bertatik bertara eskura izango dituzuen zerbitzu eta azpiegiturak aurkeztuko dizkizuegu. Udaletxea. Anoetako herri ikastola. Abraham Olano kiroldegia. Mikel Asagasti auditorioa. Gaztelekua. Lasarbe aretoa. Liburutegia. Adinekoen parkea. Posta bulegoa. Osasun zentroa. Hozpen lokala. Haur eskola. Alkartasuna elkartea. Tren geltokia. Autobus geltokia. Eta nola ez, Basagain, Burdinaroko herrixka. Gizarte zerbitzuen barruan laguntza desberdinak eskaintzen ditu Anoetako udalak. Hala nola adineko pertsonei zuzendutakoak, familia haurretan nerabeen ingurukoak, ezinduentzat, indarkeria matxista edo erasoak pairatu dituzten emakumeen harrera, menpekotasunak edo adikzioak dituzten herritarrei zuzenduak eta abar. Guzti honen informazio zehatza udaletxean daukazue eskura. Anoetan bada garrantzi berezia ematen diogun gai bat, eta hori hondakinen kudeaketa da. Herrian hondakinak gaika sailkatzen ditugu, eta zuzen sailkatzen dituenak hobariak izaten ditu. Plastikoa, papera eta beira edukiontzietara botatzen dugu. Organikoa auzo konposterako erabiltzen dugu edo atez ate biltzen dugu errefuxioa bezala. Anoeta esan bezala herri txikia da, baina bizi-bizia. Urteko hilabete gehienetan 11 ospakizun izaten dira. Kaldereroak, inauteriak, emakumeen nazioarteko eguna, dantzari txikiak, euskal jaiak. Herriko jai nagusiak korpotxo egunaren inguruan antolatzen dira ekainean. Gogoratzen zein den Anoetako ikurra? Hori da, kukua. Herriko jaiak kukuaren jaitserarekin hasten dira.
Izan herriaren parte, ongi etorri Anoetara.